Aretxabaletako herritarrak eta agintariak, euskaltzainak, Miriam Urkiaren familiakoak, jaun-andreok, egun on guztioi. Esan eta idatzi ohi da, hasieran izan zela hitza, berba. Hainbatez horrek egiten gaitu norbanako, gure helmenean dagoelako hitzaren bidez elkarri komunikatzeko ahala. Nola egiten dugu hori? Eskuarki hitzaren bidez. Hitza da funtsa, hitza da oinarria. Hitza da hizkuntzaren sustengua. Hain justu ere, hitza du eguneroko lana Miriam Urkiak. Gaur, euskaltzain osoen esparrura dakargun gure Miriam Urkia. Hitza eta horrekin batera hitz molde desberdinak, hitz zaharrak, hitz berriak, hitz borobilak, hitz lehorrak, hitz maitagarriak. Hitzak baitira gure eta giza guztien mintzairen erroak. Hitzak koloreak ditu. Hitzak zaporeak ditu. Hitzak usainak ditu. Baso hitzak, lehorreko hitzak, kresaldun hitzak. Eta hitz hoiekin guztiekin hizkera, hizkuntza, euskara, gure ahomietan egunero erabiltzen duguna. Hitzak biltzen, aztertzen, sailkatzen, gizarteratzen diardu Miriam Urkia euskaltzain oso berriak. Lexikografia, halako izena jarri zioten aspalditik zientzia horri. Eta izenarekin batera izana ere bai. Izen lagunak, izen ondoak, hitzak. Halakoak aurkituko ditugu hitzen biltegian, hiztegian. Hain zuzen ere, urrenez urren egokituak eta zerrendatuak. Hitzen erabilera, premiazko dugunok, modu txukun eta errazean eskura izan ditzagun hitz horiek. Urteak daramatza Miriam Urkiak horretan, dela hauzein, dela euskaltzaindian. Jakin izan du gainean eguneango teknologia berriak erabiltzen. Horra bada, euskalgintzaren belaunaldi berrien erakusle bikaina, bera, hain zuzen ere. Orain dator, haren txanda. Orain dator, haren hitz aldia. Joan daitezela mesedez bi euskaltzain oso, Xavier Kaltzakorta eta Sagrario Aleman, horren bila, eta ekar dezaten gure artera, haren hitzak entzun ditzagun.